zuten Bikote lagunak ez dago dudarik, estutu dugu bai bajo.
Esan bezala horretik izandako hiru saridunak, Alejandro Arrieta, Magas Etxeberria, Ezozi Etxeberria Irusta eta Igor Lete Orriola Beitia. Aterki artetik, hortxe buru ateratan, beretzako 250 euro, Otarra eta Eskualdeko gainsaria. Gehigarria jasoko ditu. 250 euro eta Otarra zuretzako. 250 euro eta Otarra.